delay azten danean, hasierako litzateke, ea den ondo ikusten dan, eta orduan ja ondo ikusten bada botako dugu tuitazoa jasi garela. Betiko delaya 30 segundutan, beraz, pazientzia, mesedez. Pazientzia. Ea YouTube kargatzen duen. YouTube betiko delaya egin bitartean joango gara partea kargatzen. Gure Minecraft euskaldun mode 2.0 Vale, hemen utziko dugu. Ea kargatu nahi duen, behitu ja, badabil, teorian, 10 segundo, 12 segundo, ja, zuzenekoa, bale, ondo. Hasierako litzateke. Bale, entzuten eiz, den da primeran, beraz, kaixo lagunak, hemen gaude bueltan, ordein honetan Minecraft euskaldun mode gehiagorekin, bat gauza bat frogatzeko. Besteak beste ez dakit enteratu zareten, baina nire atxordu zitzeran korro bat nire netgorrarena. Esaten zuena, YouTubeen hasi direla hashtagak erabiltzen, bale? Ikusten duzunez jarri hashtag M mayúsculas 2.0 Minecraft story mode, Minecraft euskaldun mode 2.0. Voluntarian gukoren YouTubera joan da, eta hashtag hori jarrita, bilatu berko luke hashtag hori. Eta hashtag hori, hashtag horrekin zer ikusia duen informazio dana. Odun teorian kasu honetan ere besteak beste, ez dakit topatuko duen edo ez, momentuz ez dut ikusten dudan ez. Baina teorian, ere agertu beharko luke gure edo nire zuzenekoa. Printzipioz ez dut ikusten, frogatuko dugu emendik denboralditxo batera. Teorian funtzionatuko beharko duke kaixo lagun hor hasi zarela. Beraz, hau minimizatuta, hau gora, eta jarretuko dugu. Hemendik utzi genuen, kendu genuen ja hemengo hau ja nahiko aseguron zegoelako, da gure, nederreko, nederra, gure mindako sarrera, baina osura eskaldatuko dugu, are guzti aukenduko dugu, hemengo ditu gauzak, bale? Lehenik eta ben igual joango gara egurra ez dugu, ezta? Duko hauek ez, baina egurra behar dugu, orduan joango gara egur horren bila. Bai edo bai behar dugulako, hemen ikusten duzunez goaz lautzen, sondalde guztia. Pizkanaka gauzak egiten, egurra behar dugu semiblokeak egiteko, eta jazteko gure inguruneak semiblokeekin jartzen. Ea zeran duan hori eta ea beiren bat gehiago hasi daiteken. Zeko pala, ondo. Bale, eta gainera hartu ditugu hasi gehiago, bale, ondo. 3, 4 eta 5. 4 eta 5, primeran. Joango gara behin gana, eta emango diogu hartoa, garia. Gainera irla honetatik ez dira kanporatuko, beraz. Primeran. Eta zoetxako, ez ditugu biontzako, pena, borrun ez ebez. Gainera, janaria behar du. I am sorry my friends, baina bat hil behar dut. Nire beharragatik bat akatu behar nuen. Janaria erasoetan hasi gara, gaua iristen ari data. Gure euskal lortu dugu, hemen argitasun nahiko soberandreko, beraz lasai. Bale, eske baterako nahi gutau jan. Eske baterako ez dut nahi sortzi gaztau. Zagarrak ditugun momentu batetan, igual bat jango dut autopresatagatik. Eta momentuz, hau utziko dugu. Eta hor. Bale, ordun, orain, egin beharrekoa da. Entzulak ditugu, ondo. Egin beharrekoa pala.
burdinagaz, pala eta diamantezko pikotxa baita ere. Horreko zailan lortu genituen zera diamante hoiek. Burdinezko pala eta diamantezko pikotxa. Ongi. Momentuz pikotxa hemen gordeko du, ez deko tokeri gordetzeko ze ondo. Hala gurekin eramango du gortze, ondo. Vale, semiblokeak. Gatzen segunarekin semiblokeak. Ez, pressure plateak ez, semiblokeak eskerrik asko. Vale, eta teorian semiblokeak teilatuan jartzeko dira, vale? Toki baten utzi beharko dugu igotzeko eskelela jartzeko, eta gero, baina lehenik eta bain igual, hemen jarriko ditugu, arau kenduz, vale, holako zeo zer gutxi gora bera. Ai, azkurea datorrela eta bi. Vale, hemen, epa, antortza bat, afuera, erratu naizela, zea raro ez da, erratzea zea raro. Vale, ideiak eta ere onartzen ditut, zuek ikusten boduzue hobeto era batera edo dena delakoa. Zuek joan botatzen eta joango naiz begiratzen, noizan behin, ea zer kontatzen duzuen, ideiak etxeako betxeko eta lakoa, bale? Zuek joan komentatzen, esaten eta proposatzen. Ni joango naiz begiratzen, pentsatzen, ea posibla da, nezan posibla edo dena delakoa. Eta joango gara egiten astiro. Semiblokena da, dakizunez, eta ez badakizue gogoratzen dut, semiblokeetan ezin dira kreaturak hasi, bale? Ezin dira agertu, beto esan da. Orduan gaua da, ez dugu zer hemendik horitek egiteko, egurra falta dekogulako, bera joango gara. Hemen egurra baila hori genuen, jaisteko harinarin, igotzeko baita. Eta joango gara, beste burdina behar bada, burdinaren bila eta lakoen bila. Bale, jarriko ditugu antortza hauek hemen. Holan beste eskuan dekogu. Gure bigarren besoan. Zombisiak entzuten dira, ondo. Ondo gabilando. Apai. Hemen antortza. Zenean naberitzen den kargatu dituela txunkak batean. Mamma mia. Vale, behar bada joan algara ja nederreko portal egiten. Nahiko zaude guztiz prest, baina nahiko ondo goaz. Beraz, pentsa dezakegu gutxienez nederrean aurpegia somatzea. Ea zertu patzen dugun hortik. Zan daiteke gaurko ideiatxo bat, bale? Horrek ezin nahi du, egongo dela momentu baten bibolinak jarriko dugula eta obsidana pegatu beharko dugula. Argi izan. Bale, eta hortik gordeko dugu. Bestalde batetik ondo karleak izango ditugulako obsidiana gainera hartu dezakegu baita ere enkantamendu maila egiteko. Ez daukaguna da, eta horren konturatzen naizela, azukre gainabera ez dekogu. Ezin ditugu egin liburuak ez da enkantamendu baina. Hori bai arazoa gurea. Lapis lazulia dago hor. Eta hemen, bueno, nire bizitza maite dut. Mugutxienez Minecraftean, nire bizitza maite dut. Tengo tortzen daizela ez dekogu zera, azukre kainaberak egiteko liburu oskak. Hori arazo txiki eta larri bat da.
irla batetan gaudelako. Orduan, imagina dezakezue, mugitu behar galera. Horrek suposatzen du koordenatuak apuntatu behar izatea, baina, klaro, janari deko gunean, guzti hori. Janari ez gabiz soberan. Bai, behiak ditugu, baina behiak ere behar ditugu liburuz jakin izateko, larrua gatik eta bar. Orduan, igual, nik badakit orain nederrela sumatu algarela eta bar, baina igual, egingo duguna da, pixkat, burua, vale, ondo, pixkat burua landa ere muetan kontzentratu, oraintxe bertan, eta gero, behin pixkat nekazaritzaren aldea ondo prestatuta izatea edo, behiak prestatzen joatea eta holan janeria ja nahiko prest edo ondo gongo garenez, ba gero ja joatea zera zubilkainagaren bila. Bale, betetzen denaiz igual bai egitea loioaren moida, mendik betik gaudenean netorriko zaigulako. Guzteko noiz datorren eguna eta eguna alik eta gehien aprobetxatu alizateko. Pongo gara berriz ere bueltan, gainera urrea dekogu, beraz ondo, lau urre eta goian osto ditugula beste bat edo bi, printzipioz ez duen txarto erdoilu, eloiurako ematen gaitu, ez nago oso ziur. Eta ale hop gora. Zeinari igotzen dugun eskererak, jetxik gehiago kostatzen dute, baina igo. Venga. Bakit horrendik hau ez dala, baina urrea zenbateko hemen. 6 urre behitu, primeran. Eta erloio ez baina txarto zen hau, eta igual honek izo deko guta guzti. Behitu. Hor deko gule erloio maitea. Horrendik asko falta degun sentirako, baina bueno. Hortik hau lemango dugu, berko dugulako mendik utxira. Ez dekogu kofretan espaziorik. Arazo larria. Arkeru bat, enderman bat hor. Beste arkeru bat, bueno. Vale. Aborra. Blokeak egin da justu mango galikute primeran, baina ez da izango horik gauzua. Ez da piko txagurekin eraman. Horretik gau asko falta da, beraz. Aprotxatuko dugu gaua. Holan bat dikogu noiz den eguna, eta noiz gaua baita ere, hori enteltsoa da. Behar dugun gauza. Jakin behar dugun gauzatxoa da hori. Beraz. Horrenik ez da gauerdia, osek imagino. Ez bai, gauerdian gaude eguna, heltzen ari da. No berratu naz. Irakurtzerakoan erlojua. Epa, ona. Opa, yo voy a hacer un corra. Venga, lera, ea zer topatzen duen, ea diamanterik ere topatzen ditugu. No? Diamanteak beti primeran datorskigu. Gainera holan joan algara diamantesko ekipamendua egiten. Hori beti gustuko dugula. Uf. Zondak entzuten dira, Paso egingo dut bada espada, ez dut nahi
itxura hona zekoan, baina ez naiz guztiz ziurtasunen sentitzen 1.9ko burruka sistemarekin, bale? Eta gogorra izango da tokatuko zaidalako asko erabiltzea adibidez nederrean. Baina mekanika hori oraindik ez daukat oso ondo kontrolatuta. Baket hemen lasten hautsi dudala. Lastenarekin be blokeekin, horren kontratzen zea gordetzeko blokeekin ditzakegu. Han espazio pizkata horrezten dugu blokeekin. Blokeak eginez, baina. Tatsa bat, ondo ikusteko, bale, ea zehose komentatzen duzuen, ez dudala uste, baina bueno. Hoi ba, zer egiten zaude? Kaixo, guztioi, a ber, bai, lastotxa ber jauna, bai. Hori da, horregatik daukat oraindik irekita goiko atari etxegaren teiaton horregatik dago oraindik irekita. Zeren eta helburua hor da atalai antzeko bat prestatzea, dena irla kontrolpen izateko. Baina egurra behar da, eta irla batetan dago eta egurra eskasa da. Beraz, denbora behar dut. Besteak beste, soitzak hasi behar direlako. Vale? Erlojuaren egin beharra horrentxe bertan, ez dudala egin nahi, ez sobelan dago, baina bueno, hemen behan zaudenean, ondo kontrolatzeko denbora, ondo datorkigu, edo ondo dator, besteak beste. Besteak beste, edo, sin más, ondo dator, horregatik egin dut erlojua, bestea urrezko zagarrak egiteko gastatuko nuke. Ez duelako beste erabilpen... Ostia, diamantea berriz ere. Ze ondo. Bat, bueno. 2, 3, ostia, 4, 5, eta 6 diamante, txo. Haze pozik nagoen 6 diamante. Ai, bala, ostia. Benetan, ez da naita lortzen dituzu 6 diamante aldi berean. Txabal. Suerte. Bueno, orain txertan diamanteak... Bai, peitoak eta bar egiteko, ja bizkanaka, diamantezko babesa prestatzen joateko, baina, bueno, pazientziaz. Abortik. Venga. Ja, gora joateko momentu aldo zego, gainera hemen burdin gehiago dekogu. Hartuko dugu burdin hau eta gora joango gara. Apa irrastun gehiago. Horrein jazial gara planteatzen lestunarekin zehozer egitea. Espazio pizkat eginda. Jode, zen bat burdin topatu dugu hemen bat batean, baina bueno, baina zer da hau. 2 mena hemen gurutzatu dira edo horrelako zehozer. Txeko dugu hau argistatuta bada espada eta gero hau honekin arriagaz hitz egingo dugu, bale? Beraz, joango gara orain ja gora, burdina urtzera, amasi burdin dekogula, diamanteak ustera, garrantzitsua, diamanteak ustea oso garrantzitsua da. Zuek uste ala ez, oso garrantzitsua da, diamanteak ustea. Diamantetzoak. Iapale. Venga. Gora. Beratuko dutian mugikorretik dira batetan. Ia, kontrolatu aldudan zuzenekoan nire mugikorretik. Naiz eta... A ver, eman segundu bat. Mis vídeos. Ez eta agertzen ez da. Sugerencias nada, ez da agertzen, vale. Ostia, zenba gauza dituan zabalduta mugikorran, txabal. Hau itxi. Venga. Ea zer komentatzen duzuen, ez dudala uste, baina nik nahiago gut. Venga. Bale, horreun utxeko dugu burdina urtzen. Lestonarekin ingo ditugu blokeak, ea espazioa aurrezten dugun, diamanteak utxiko ditugu diamantekin, 10 diamante ez dela zer gutxi.
zuek hemen. Eta orain Klaston guzti honekin egingo ditugu blokeak. Orain kontrolatu nahi zela dara este sistema hobeago bat gordetzeko. Venga, 25 stack. 52 stack. Eta 59 bloke. Eta ja, hemen espazio horreztu dugu. Vale, baina horren dekogu hemen mobidarriarekin. Ez dekogula espazio gehiagi harriaren txako. Egurraz izateren mobidak. Venga. Hori hor. Momentuz hau gurekin elan balko dugu. Ez dago toki gehiago. Toitu ezurrak bai, bale. Eta hemen ez aldetan ez bestean. Edo badago alde, orain ez dakizin aldetan dan. Aldetan ez eskin honetatik, orduan. Ui, non dau? Mendik nun baitetik. Ai ama, orain ez dudala topatzi nire landa tokitxoa. Ah, hortxe, jode, itxun hau benetan, itxun hauela. Vale, hau, eta erabliko dugu. Hau azteko, hau azteko. Hau azteko. Hau. Hau. Vale. Horro naziak. Ostia! Jihi! Ai! Loehe! Ai! Venga, fuera. Arko bat eman alzidan, baina, bueno. Gutxienez. Ez nago eser eman. Vale, beste bederatzia ze ondo. Hau hasi da ja pizka bat kantitatearekin primeran egoten. Tengo duguna da hemendik zabaldu pizkatxo bat momentuz, lur guzti hau kenduko dugunez. Osea, gero hau, ez eta hau behan geratuko den. Osea, hau lurperatuta geratuko den momentuz. Behar dugunez, holan egingo dugu. Vale. Orain. Behiei emango diogu jaten. Lehenengo puntu garrantzitsua, behiak, joder. Beste zoaitz erraldo jauetako bat. Zer, egurra behar duzule? Tori egurra, total. Torri hemen maitagarriak. Beitu, jatekoa daukat. Ara, eta webi nik pare bat hobi egiteko. Janaria behar du. Dala. Ai, ama. Janaria kraftatu, pare bat hogi tarteko. Eta egurra hartatzen dedikatuko gara. Alde batetik kofreak egiteko. Zupa. Ez dugu guztiz beteko, baina, bueno, gutxienez. Gehiena bai. Venga. Egur hartuko dugu, behar dugula egur asko, baina pillo. A ver, venga, jarretuko dugu. Zoitza handia momentuz ez dugu hartuko, vale? Nahiko energi gutxeko gulako eta beharko dugu gauean ere ikitzeko. Hartuko ditugu este inguruko zoitz guztiak momentuz. Eta ja zagarren bat jausten dan. Aia pizkat gure
ongi, onarte, ondo, ja, egun agortu zaigu, gainera. Zagarra. Beste zagartzo bat guretzako. Gaien eramango dugu, ba, espada. Hemen gorde eta pare bat ditugu. Beraz momentu zondo, bale, buena. Eta pentsatu bat dugun nondik egingo dugun igoera. Ez dut nahi erdian egin nahi, jode, 5 pertsona ikusten. Alakoa, eskerrik asko den hori horregoteagatik ikusten. Motxu maitia. Bale, pentsatu behar dugu txorrara nondik. Pentsatzen dut igual eskinatik ez. Igual bai. Honetatik adibidez, hemendik. Eta bera. Hendik bera. Eta horren nengo dugu guzti hau. Hauetan bilakatu. Eta bera. Orduan hemen. Gore egotzeko eskelerak joango dira. Bengo dugu bide batez ja, eskora bat, eskora gabe geratzen ari garela. Esan dakoa, ideiak eta abar, bota beldur gabe, Prest nago entzuteko, ikusteko eta ulertzeko esaten duzuena. Bale, orduan, beldur gabe, komentatu, esan, ideiak bota, egingo ditugu parega kofre, por txerto. Behar ditugulako eta esteia eslabetan, dana. Fuera. Ne bat jarriko dugu arre guztia osartzeko. Eta bestat jarriko dugu hau kentzeko. Hau, etxon zagarra gurekin eramango dugu, baina hau usteko. Bueno, hau txiko dugu hemendik, momentu zerabilgarria izan daiteke eta finka... Na. Vale, cagada. Igual ez. Bai, cagada del siglo. Ez duen dena bilakatu behar. Oso ondo rabote. Oso ondo. Vale, hau posible da egitea. Oso ondo rabote, cagada del siglo. Epa. Uy. Vale. Oso ondorlo, oitzen, egin dezakegu. Hau trompa pizke bat da, Oso ondorlo bote. Cagada del siglo, number 1. Bale, egin dezaket beste erara batera, momentuz. Ez esatea rekurtsoak ez ditu dala. Ha! Ole! Venga, antortza bat. Zun hemen gule atalaia partikularra izango dugu. Hau igual hemen egin berrean pizkatu bat eskumatarago egin beharko dugu. Eta ingurunean baile bat jarri. Hau kenduko dugu. Opa, elakuntza. Gero joango gara eslapoien bila. Total, tampoco ez da inora. Egurra faltan bai, baina tampoco ez gara tiro egingo egur zati triste baten gatik. Bat hemen eskumatarago egingo dugu eta holan, hori izango da benetako igoera. Gero aurrengo izan hartuko dugu egur gehiago eta konponduko gara. Kaixo arkeru jauna, zelan? Zelan bizi? Ondo? Kaixo Enderman jauna, zelan bizi, ondo?
Venga. Ale, hop. Bat, bi, iru, lau. Epa, kagada. Eskora gutxiago. Ongi. Venga. Hortxe. Ordun, orain, falta zaiguna da Kriston ostia metaz aparte, tontona izelako. Itxoin. Ez guztiz tontoa ez, baina no. Baiak egitea. Eta jaia joan algara erakartzen behiak gune hobeago batera. Txo, lasai, lasai egon. Gauartean gaudela. Uste hartuko dugu. Ongi. Bale, eta orain. Bale, txartu egin dudala. Oso, nos logote. Hemetik. Kalkulatzeko betxarraza da gainera. Ze onda. Venga. Hemetik, paka. Eta horra, ai. Eta hoia, horro utzi dezakegu. Honekin hau jarrita. Eta ja biharko egunean. Tartean beratuko du, ez komentatzen duzuen. Eta nuka, ez da server bat. Ez da server bat, nire ordenagailuan nago, Minecraft Euskaldun mode egiten, bale? Osea, ez da server bat, bale? Jakin dezazuen. Ez da server bat, neu bakarri nago, ez da inor gehiago, kaixo garbiar mi jauna, zelan bizi. Ondo? Posten nauk. Horkiper bat atzetik emoten behi bateri eta hau. Listo, itxulei naiz, kaskoak iltzen alizitzezkidan. Urrezko zombi bat. Primeran. Bai, urrezko zombi bat. Que majo. Aito horre zulon. Hautsi ditzakegu momentuz. Hau be, ez dugu momentu. Ez, hau aprotxatu dezakegu ditugula. Gure etxan zehar jartzeko. Hombre. Mena zigaren bezala lehen. Ja, bide batez. Bueno, ez da ikusiko, así que ahora ese ves. Bueno, hemen zera. Epa. Hori dagolako, besterik gabe. Estela. Vale, hau hemen. Hemen dik, kanporatu dezakegu, hemen bat jarriko dugu. Eta hemen beste bat, eta lan, hau kendu ditzakegu. Momentuz. Kenduko dugu hemen gore guzti hau. Eta semiblokeak jarriko ditugu. Berriz ere, gogoratzen dut semiblokeak jartzen ditut, semiblokeetan ez direlako kriaturak spawnatzen. Beraz, gure etxea segura nahi dugunez, kaixo eskeleto jauna, gure etxea segura izan behar danez, ba, semiblokeetan jartzen dutana. Apai, hau mendik. Argia ondo izatea, badakigula nolakoa den Minecrafta argiaren mobidekin. Vale. Apai. Afuera ja pizkenak egun sentia dator. Hori gauza, ezin inoiz baino bebagoa da. Egur gehiago behar dugulako, besteak beste, baina bueno. Hortiko lan. Hortze. Primeran. Sego asko falta, ja, eslapetan bilakatzeko dena. Hortze, hori hasi dira eskeletuak hiltzen. Edo gutxenez hasi egin da, edo horrelako zozer.
Kaixo zombi jauna, zelan? Zelan biziaiz? Ondo? Posten nauk, Ala, goizederra izan. Kontu zeguzkarekin erregiten dagoela, Txo? Uran bota, bestela erreko gaiz. Eta eratartzen kontuz ere erretzen salera. Eta zumego ez da desagertzen? Gauza raroa. Bueno, helduko dira, eguna desagertuko direla, beraz, lasai. Hortze, hortze, eta hortze. Tenen guzti hau, are guzti hau kendu ditzakegu. Hemengo are guzti hau ken ditzakegu. Hostia, fuera, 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 fuera. Hemengo dana hau, fuera, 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 fuera. Ongi, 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 area gutxiago. Eta guretzea galantago uzten. Epa, bueno, berdin dago. Bueno, egia esan da ez, baina, bueno, behar dugulako. Ez da beste tokitan bezala berdin zaigula, bestela ez delako ondo ikusten, ez delako hain polita ikusten. Egurra agortzen zaigu. Vale. Manik uste jada joan galera. Ui, almen jauzio egin da. Zerandoa dana. Esplotu ondo joatea. Bai. Bueno, ondo da. Lau, bost pertsona, ostia. Posten naukain bat jende egotea horintza bertan ikusten, Joango gara, ez dira erretzen dekotelako zuba besa. Ezta? Au! Aupa, ole! Urrezko babesa, ondo. Polito. Creeper horri be, akatuko dugu. Ostia. Eta hori horretan, aldatu dute urean egiten dizuten mina creeperrak, Hori bai aldatu dutela. Hori kriston putada da. Kriston putada. Baina, bueno. Harri hartuko dugu. Osa, harria egurra. Esa, eslatzen egin ja. Alzheimerra daukan koska. Edo gauza, hobeto esan da. Vale, baterako zaigu asko. Bai, ez beto dekogu hemen. Ze ondo gautzi dut hemen, bada espada. Ongi. Alanda ere. Vale, egurra dekogu. Ostia, eskeleto bat. Kaixo lagun. Ez, atera, atera, atera. Au. Au, venga ya, hombre. Au. Au. Ah. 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 Etxera. Agur, ondo pasa, bai, zaindu. Agur. Hau, ez du egingo, ez dugu. Ze susto hartu dugun. Bihotza bostun revoluziotara daukat. Goze emango digu, baina, bueno. Jode, bihotza bostuneko martzen batetan daukat orain bertan, txabal. Mamatxu maitia.
gutxienez bihotzak errekuperatzen ditugu. Hori da garrantzitsuena. Bizita zombiaren aragia izan. Eta gero gozegi jau, bitartean, ingo dugun izango dago prestatu. Hortik sartuko dugu ez dugula behar. Amatxo maite hartu dugun sustoa, txabal. Arkeru kabroia? Ikusten zeratik ez nago oraindik ohituta burruka sistema berrira. Kontrolatzen sari ez da? Zer esaten dudan? Ai ama, bihotxan 2000 revoluziotara daukat. Kaka guztu gorritxiko dugu. Eta hau honetan biakatu eta hau hemen dikutsi. Aseak batuko ditugu. Zaten aseak, klaro. Jo, lagarro pillo daude. Zapi zuri honekin solasten gera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin solasten gera. Horrela gortuko ditugu, zain naiz eta orain ja egon horpesta hartzeko. Ez teko inolako prisik hartzeko. Bueno, igual behien gatik, bi iru me. Aguantatuko dugu oraindik. Eta ez dugu asko zera gehiago, aprotxatu dezakegu geratzen dena, egunaz, geratzen dana, segula asko falta, baina, bueno, aprotxatu dezakegu hau zabaltzen joateko. Bale, guzteo zabaldu behar dugulako, bai edo bai. Atun aprotxatuko dugu geratzen seguna egunaz, hau egiteko eta hemen espazioa irabazten joateko. Hau guztia gero izango dugulako guk eremua landatzeko, behien tokitxoa egiteko eta bar. Eta hori inoiz baino garrantzitsua dugu. Epa, berdin dau, total, nire horretara garatuko da, beraz. Lasaitasun osoz. Jarri. Konturatzen zari nagoen egiten lur mugimendu bestiala. Osea, konturatzen zari estakak joe itxarekin. Estakak eta estakak no estak bat, bueno, estak asko mugitzen nabil, hau posible izateko, osea, alde batetik atera lurra, beste batera mugidu, baina kantitate bestial batetan. Osea, hau da kantitate bestiala. Eta egin nahi dudan ez da ezer gutxi, osea, hau irlak batzen ditugunean ez dauka zer ikusirik izango lehenengo saioarekin. Ingeno lehenengo zuzenekoarekin, baina ez ebez, zer ikusirik ez. Nire hasiko du, hemen irazten da gauden espazioa da benetan. Kolosala, besteak beste esategatik era batean. Zaharrare jango dugu, joe. Zuten jan nahi, baina jan barko dugu. Pentsatu guztia, hemengo kapa honetara txiko dugula, hau da. Hau. Desagertuko dala, guzti hau, osea, imagina, guzti hau desagertuta, bain desagertuta. Eta guztiak kapa berberan, horregatik dinot hori gero, landaremu hau gero geratuko dira lurrazpian, baina, bueno, bitartean dago funtzio bat egiten, eta gero ingo dugu landaremu hobeago bat beste toki batetan. Konturatzen zari ezerako
lur mugimendua da hau. Zenbat burdin, zenbat para gastatuko ditugun. Vale, ja, gau heltzen ari da, hau txeko dugu. Hau hortik sartu, area ona bota. Vale, beharko ditugu pare bat bloke gehiago, itxoin bat ditugula hemen. Epa, bat, bi, iru, lau eskelera gehiago, orduan horrek suposatzen du beharko ditugula. Bat, bueno, makiltxoak beharko ditugu berdin. Principios hauek eskelerak egiteko. Vale. Eskelerak hauek eginda, orduan, eta orain beharko dugu hemen makiltxoak jagule atalaia izteko, baina bentsatzen ari naizena da pizkat eleganteago usteko horrelako bi eskina bakoitzeko, hau da egurra gastatzea alo loko, eta egitea eskinak holan bi, beste bi eta beste bi. Vale, eta gero baia jartzea, vale? Beitu, ingo dugu bat, ideia bat hartzeko, nola geratuko dan. Baiak ziren... Egingo dugu arrizko baia bat, eta ingo ditugu... Laptorrak dira, bale, dira... zein makilekin, ongi, eta ingo dugu hogetako bat ere ikusten nola hau ezberdina zan hau atea da eziatea, bale, hau da arrebez, hau hemen hau kanpora eta hau hemen bale, eta horren behiratuko dugu zein den politena egurrarekin, printzipioz egurra ondo geratuko da, baina harriarekin baliteke jo, harriarekin be oso polita geratzen da. Gainera, holan, harriari egingo dugu harriz. Egingo dugu harriz eta gero teilatua egurrez. Berdiz ere, egingo dugu harriz, kriston polita geratuko delako. Ikusiko duzu, Bai. Zuek be, zuen usteak esan aldituzu, Egin egazkin bat. Egazkin bat dio. Egazkin bat ez da ezer erreza egin. Egazkinak kerbalean egiten ditugu ez honetan. Vale, venga. Egazkinak kerbalera. Gaur ez da kerbaleko eguna. Por txerto, azkenean atzo lortu nuen nolabaiteko zera transbordadore bat egitea. Baina gero, ezen nola saldu, arazo bat ematen du, transbordadorea ondo doa. Gauza da gero berriz, sartzerakoan atmosferan hor arazoak ditugula. Vale, gula atalaia. Epa, oso ondo robote. Inteligente aiz. Gula atalaia, eta orduan hemen. Karo, berriz ere egur falta. Orduan hemen teiatu egingo dugu, eta izango daia gura atalaiaren tokitxoa. Atalaia gain, eta dena ikusiko dugu bai irlatxo hau, nola doan, nola goazen batzen, eta baita beste hau, hemendik. Gero hau ere patu nahi dut, baina bueno, ikusiko dugu nola egiten dudan. Komplikatu izango da. Bueno, komplikatu ez, lur mugimendu asko. Besterik gabe, osea... Horra... Vale, bukatuko dugu... Hemen... Pala gabe geratu gara, ia. Berriz ere, pala gabe geratu gara. Punto. Ez da ia, ez ezer. Pala gabe geratu gara, ostia. Hasi naiz geratzen ja...
Hotxarekin pizkat. Segundu bat ematen badira zur pizka baten bila joango naiz, bale? Lagunok, orain txen hau, segundu bat, Bale, listo ba nago, geratzen ari nintzela estarririk gabe. Ondo, hegazkin bat gutxi iruditzen zaizu, orduan egitea wow bat, hegazkin ontsi eta korazatu batekin, klaro. Akagi eta Kongo edo, ja bide batez egingo ditugu hor, de fondo de pixel art. Ja de paso edo zer duditzen Akagi eta Kongo bat egitea ja hortze. Igual esta ideia ona iruditzen zaizu. Konturatu ez gaudela hemen errekurtsoekin soberan. Behitu egurrarekin gertatzen ere zaidana pixel artak egiteko eta lakoak egiteko. Mesedez, egingo ditugu, baina aurrerago. Ez justo orain, segundu honetan, momentu honetan, instant honetan, bizitzako momentu berezi honetan. Bada espada, hau, ezait asko gustatzen, hortze. Venga. Gainera semiblokeak bukatzen bazaizkigu, hako egurra. Bai. Semibloke batzu gehiago egiteko. Ezakit ezartuk izin bat gehiago beharko ditugun. Megantuz 18rekin ikuste. Ea ba. Gauza da hemen bi jartzen ditu dala, bale, ondo geratzeko, besterik gabe. Bale, orduan geratzen direnak dira antortzen tokitxoak. Sistema hona jakiteko nondo azten antortzak, edo ez. Aranda ere, gehiago beharko ditugu. Antortza bat, antortza bi, antortza hiru, antortza lau, antortza bost, eguan epeitz. Ongi, dena, ongi. Bale. Kaixo Kilper jaunak. Gure atalaia ja erdi bukatuta dekogu, egurra behar dugu bukatzeko, baina bueno, azialgara egiten ja igual aldonetako teiatua. Ondo geratuko zaigu atalaia, ez pentsa. Polita geratuko da. Jode, daude, lau creeper, bi arma, eskeletu bat, boss creeper, bueno. Zoramena dago, Creeperren eguna. Vale. Eskelerak eta lur pizkat. Mesedez. Lurra. Eskerrik asko, onto arigato. Hortze. Ze salto trebea egin dudan, ez dudana bizitzan berriz egingo inoiz bez. Oso ondot lagote, inteligente. Hortze.
olako zeo zer. Ingo dugu atalaiarekin, bale? Orkunda hemen gero izango dugu beste eskalera kapa bat. Eta gero, beste bat holan suzesiboki. Vale, montuz ez duena gehiago jarriko gora, porque ez dakit ezaktuki izen bat, baina garatuko da oso estilo oso atalai elegantea. Eta guztiok dakiz oso galante, elegante eratuko dela. Ai, amatxo, maitia, pizkat jarkorra da jartzea, Apai. Hortxe. Orain bai. Hortxe. Kriperra geratzen dira hortek bizirik. Kaixo kriper jauna. Ondo ikusten da. Ikuste hirugarrenean ja jarri berko ditugula hauetakoak, zurezko bloke normalak, baina, bueno, kaixo kriper jauna, zeran zabiz. Jode, biak hor etxe zarrazen benetan, zabetela etxe zarraran itxaroten, borain igual ninjaren egiten dizuet eta... Haha! Atostela! Ninjaren egin ostean, banan akatu barko ditugu. Aizu, kripergo. Bueno, bi akatuta. Venga, eta este bat gutxiago. Naiz eta abaria txikitxo bat egin diguten. Baina, bueno, dena lehenengo kapa hau agesartuko danez, bueno, berez ez digu, oza, bai, estopezu txikitxo bat egin digute, baina, bueno, baita ere favore txikitxo bat. Beraz, ez da izan ebez arazo asko. Dena kapa honetan bukatuko duenez. Orduan, saiatuko gara, zoitz hau, hortik zoratu kaixo hau meharma jauna. Nik zer dago, oraindik, ikusten? Eta izan zen atera zitzaigun beste zoitzate horietako bat. Osea, imaginau. Vale, orduan. Beste zoitz honen bila joango gara, vale? Komplikatu izango da, kriston zoitzak dira hauek. Eta ura gainera gertu dekogu. Venga, momentuz ez du behar bezazko zere egur gehiago. Beraz momentuz igual ez dugu hau moztuko dugu beste txikitxo hau. Pentsatzen ari naizela. Ez dugula asko behar. Eta zentratuko gara honetan, dida baten. Orain bai batuko dugula pizkatxo bat. Opa, pikendu ditu nahi gabe. Berriz ere berdin egin dut, tonto naizelako. Eta beste bat deko gor jartzeko, beraz. Primera, orain behien gana joango gara. Eta bai emango diogu jateko, behiak erreproduzitu egingo dira, eta guk janari gehiago lortuko dugu. Bat eta bi. Bat eta bi. Vale. Taren behi pare bat akatu alditugu. Zertla batzuk emango dizkigute eta guretzako janaria. Ez alde egin. Barkatu behi jauna. Listo. Janari pizkat gehiago lortu dugu. Guretzako ondo. Gero hau ere esploratu behar dugu, zulo hau. Zulo hau esploratu beharko dugu. Zagartxo bat.
Eta hemen hori tarteko bat egiteko jatera zaigu, beraz, primeran. Ondo ez dugu eman azirik, bale, primeran, baur. Ongi. Eta... Justo kendu ditzakegu. Ja total hasi galera kentzen, kenduko dugu. Gero jarri hori lur jarriko dugu eta denborarekin, pazientzia. Por cierto, ea zer komentatu duzun Akagi eta Kongori buruz. Vale, zer era... Wow, dinosu, oza, World of Warcraftari buruz nahi duzu. Joder ez, vale, ja, jauzin ez, World of Warshipseri buruz, jode. Vale, horren konturatu naiz, la hostia, vale, daukadala nola egiteko erretrasu mentala, vale? Vale, osea, barkatu. Horren, egin ditzakegu, horrein esaten duzula, World of Warcrafteri buruz, osea, World of Warshipseri buruz, joitura txarra, egin dezakegu, nik egatzen da, hobetu beharko dudala nire armada japoniarra. Baina hartzea Kantai Collectionen, zuk pizkat hori egiten hasi zara, Lasto Txapen jauna. Hasi zara Kantai Collectionen abiltzen diren pertsonaiak hartzen, eta itxasontxoiek erabiltzen, eta gero haien irudiak erabiltzen. Eta hain dezakegu nahi baduzu honen batetan zuzenekoren bat. Etxo! Ba, gauza berbera, baina zuzenean Kantai Collectioneko pertsonaiak hartzen. Hau ez dauz inteligente egiten nahi naizlako, dekoulako orkeston zuetz bat, bale? Zagarra gehiago, ondo. Tengo duguna da, hau. Bagoa zurbiltzen bata bestarekin. Horen beste aldea bigarro soleroa jartzea eta beste aldea. Claro. Osea, zer gutxi oraindik. Baina, pixkanaka. Hau da, besteko josten diren gauzak, ez galtzeko urpean baita ere, egiten jartzen nabil. Kapa hau. Bale, hortze, eta hortze. Benditeko beste hilera pare bat, jartzeko. Osea, zer gutxi ezegu falta nina. Venga. Ongi eta ongi. Ongi goaz, denarekin. Ondo doa dena. Apai, abolan. Saldiza. Hori tarte dekogu egiteko. Zagar pare bat, baiaren aragia berotzeko. Vale. Janerea prestatuko dugu. Hau gitarteko baita ere. TNT egin dezakegu. Orain ikusten dudala. TNT egin dezakegu. Momentuz ez dugu egingo, baina egin dezakegu TNT-a. Zagarrak. Abor. Epa. Abona. Horra. Gure olentzero. Abortik. Eta hojan egingo dugu. Nahi dut eguna aprobetxau. Hemen deko gulurra. Nahi ja alik eta lehen aprobetxau eguna. Aprobetxatu behar dalako. Gauean zer amaituko dugu atalaia hori egiten. Ta. Venga. Aspaldi ez dudela jolasten World of Warships, Egia esan da. Aspaldi. Ziberko nez jolasten berriz ere. Vale, hemen ideia da.
Nolaitan, japoniar estilo horretan, beharko ditugulako, eraikuntzarako. Hemen ideia da, nik egin nahi dudana, vale, jarriko ditugu hauek. Hemen nik egin nahi dudana da, japoniar estilo horretan, hemen bidetxoa, vale? Txatu hemen bide joango dala, hemen dik, zimi bloketan, noski. Hemen eskereak egongo dira, hemen bidea, eskailerak bidea, eta abar, vale? Eta hemen egongo dira, harriz markatuta, vale? Igual, harri landua, vale, polita garatuko delako. Portxetan, ez dakit nire irumena den, edo ikatze gabe gauden. Ostia, igual ikatze gabe gaude, Ostia, ikatze barko dugu. Vale, ea egiten den pizka bat, harri landu hori. Vale, orain erakutsiko dizuet ideia. Hemen ideia da, ai, kakasarra. Vale, ez teko gulur gehiak, bueno, berdin dago. Hemen ideia da, hemetik, onaino, kasu honetan, eta hau, lurra izatea. Horre daude japoniar etxe estilo bat, egotara ingurunean, nolabaiteko landareak eta horrelako zeo zer. Onartelduko da, eta hemen bizkat zabalduko dugu, igual justo onaino, atzeko hau, a ber, ez dakite ondo azaltzen nahi zen egin nahi dudan aurrean. Igual ez, igual ikusi beharko duzue ulertu alizateko. Zera, ez da ia da igual, nik batzutan ez nahi oso ondo azaltzen bez. Vale, ba, hau, fuera, hau, holan, tamen gauza berbera, bat, eta bi. Hau hemen ikenduko dugu tira batetan, eta hau, eta hau. Eta txeko dugu hemen bat, eta hemen bestea. Ondo, euria, klaro. Ondo datorkigulako gaur euripean egotea. Bale, barko ditugu bi gehiago, arrizko bi gehiago. Ai, ez da remaitagarria. Vale. Momentuz ez duzu esaten. Arria. Total, egingo dugu dena, porque total... Ez bada orain, gero, helbeko ditugu, beraz. Orain edo gero, noizbaiten... Bat amen. Eta este bat amen. Bale, ez dakit, portxeto, ez dakit zenbat goazen zuzenekoan. Bale, goaz, ordu bat eta 10 minutu, bale. Ongi. Ondo doa dana. Bale, eta eskailerak beharko ditugu baita ere. Atalaia gainean, arpegi auriz guztia, gozaian hartan irten ginen herri hartan ziren. Bale, perrota lauzkera. Nik uste zueran izango ditugula, Edo ez, nordaki. Ai, so lucky, ai, so lucky. Abolan. Goitik jarri behar zarete bestela, ez da ondo jarriko. Jose, polita geratuko zaigu eta lai hau, Ai, ama. Venga. Animo. Epa. Euria da,
Euriaren soinua erdibuk dago, gainera, fastiatzeko. Holan. François Hollande, bezala. Oso ondo robot inteligente. Vale, ondo. Orain, hau, katuko dugu tapatxari. Gogoratuko digu baita ere, edo nire gutxienez, bune Sengoku. Nork disparatu nau? Zer daka agro hau, txabal. Edo jainkoaren mehatxua izan da, Herobrainen mehatxua. Ez egin etxe hori, Herobrat naiz! Biditugu. Ez da ondo, orain dator koska. Skylerak ezin dugu berriz jarri. Beraz. Karratoan itxe beharko dugu. Bale, me karrato hauekin. Inteligente! Jo, batzutan, benetan, inteligentzia falta zait. Hau, merezi duto. Vale, slapak egitera. Ostia. Eurizo parra da galanta, birekin ez dugu ezer egiten, hau ez, aguretzako, agurra. Guetu gutxienez 14. Eta ez dakit sobran izok ditugun edo faltan egia esan da. A ver, vale, olarte ondo. Sondo kalkulatuta. Ole, gure ataraia bukatua. Ole eta ole. Etxaren atalaia bukatuta. Zein ondo. Sin polito, sin elegante. Gero kanpotik beratu beharko dugu, baina bueno. Printzipioz atalaia eginda. Etxean atalaia dekogu. Eta baita ere argi pujak. 4 eskinetan, 1, 2, 3 eta 4. Ai. Venga. Abortik. Arria jartzen, bale, joango gara ikatzaren bila, egia da. Ikatza behar dugula. Zagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Ikatza hartuko du ja, total. Hemen gaudelarik. Ikatza behar dugunez. Eta grabadeko munduan benetan. Bale, grabakaka hori kenduta. Amaituko dugu ikatza hartzen. Bai. Skylerak igual kuartzoz egiten ditu gor kanpoan edo egur honekin baita ere. Jake, gur horrek zigara kanpoan erabiltzen egur hau erabiliko dugu igual. Kuartzorekin, klaro, askoz ere eleganteago geratuko da, baina ez dakit mereziko duen kuartzoz egitea edo ez. Aparte, kuartzoaz egiteko joan behar gara nederrera. Eta oraindik ez gara joan. Joan gaitezke, bai, guztiz ados, baina... Baina... Eta mozte ikatzarekin ez dugu eser egiten, Eko ikatz gehiago.
Orain harria bilakatzen, harri landuan ikatz asko erroko dugulako. Naiz eta igual harri asko behar ez dugun, ez dakit stack batek izueran izango dugun, edo ez? Apai. Ambulantze. Na, Joseako irisa parra da. Vale. Megoaz, iaia stack bat. Bueno, momentu aurrera egiteko soberan izango dugu. Momentuz. Ai, ama. Estarri maitea. Asko, jakizunez nik estarretik asko sufritu egiten dut, alegeia daudenean, osleako eguraldi aldaketak, horra zidela hon, orain erdi odeitzu dabil. Zatxiko dugu Agustia hemen momentuz, abor. Eta kubratzera goaz gure atala jera zanduan eguna, gaur endermanak ez dira egongo hori gauza hona. Bidik fresko sortu behar da, fresko bat. Bi arma, eskeloid arkeru bat. Zaitxoiek ez dira hasi. Creeper bat ikusten dut hortik, ba. Talai hau pikainikoa da, Zaldi hori zuria da hildakoen zaldi bat da. Benetan? Hildakoen zaldi bat dala hori? Mesedes, osea, zuek esan, mesedes hori hildakoen zaldi bat baden edo ea zeruditzen zaizuen. Porque, vamos, nik ez dakit itxun dagoen edo zer, baina niri hori hildakoen zaldi bat iruditzen zait. Alde guztetatik, Osea, benetan. Ez negien hau implementatuta zegoela Minecraftan oraintxe bertan, hori, hango hori. Eskeletuen zaldi bat dirudi. Ostia. Benetan, eskeletuen zaldi bat dirudi hori. Borren imaginutut bat batean eskeletuen zaldi batetan eskeletu egindako, edo ezurra egindako, bai. Ezurrezko zaldi bat dela, tio. Hostilak izango dira? Oi, bala, hostia. Ikusten duan lehenengo aldia. Ai, hola letx. Hau implementatu dute Minecraftan benetan. Ez naukan idea... Hostia! Ue! Agur. Ai! Agur. Arkerua. Baina, alkatu beharko dugunaz eta egun sentia izan euritea dagoelako. Eta dakizunez euritean ez dira hiltzen. Hemen zeuden! LOL. Desagertu da hor bat batean. Bale, guratzeko beto. Guk lasaiago lan egingo dugu. Ella está konekin soberan dekogun. Ideia da hau. Hostia! Hostia! Sustako, chaval. Vale, creeper bat gutxeago mundu honetan. Vale, onarte eramatea. Epa, ez batu nahaz. Ez nahi zer batu. Vale, onarte holan. Vale, aukendu. Kala, lehen pentsatu behar dut. Arre aukendu beharko nuke?
Bai, ez da, elegantea guzteko, eta uste joango da lurrez beteta. Hau kenduta. Kaya, baina ja igual behartzen naiz, etxearen parte guztia... Hombre, aurretik egia esan da soberan, porque principios alboetara ez gara joango. Orduan, claro, a ver, ideia da guztia aukentzea. Onarte. Momentuz onarte. Eta gero, hemendik aurrera eraman, onarte. Gero, claro, hau desagertuko lit. Eskeletuz osatutako zaldi bat da, txabal. LOL. Qué guapo. Amatxo maitea, zein elegante. Vale, hau kendu behar dugu, bai, harri gehiago beharko dugu jartzea hor. Orduan, aten beko harri hau be kendu beharko dugu. Eta hau jarri. Eta orain, berriz ere, ateak jarri. Bai hori ze. Vale, orain bai. Eta orain, guna egin da. Bat, bi, hiru eta lau. Eta guzti hau joango da lurrez bete, eta ez dakite azatzen naizen nire naia. Boa, txabal! Ze elegante geratzen den atalai hori hor. Ze elegante. Bala, argi gehiago beharko dugu. Argi eta garbi. Eta lur gehiago baita ere. Hau guztiak ditzakegu momentuz. Strike. Eta hemen ikasi algara guzti hau betetzen. Eta hau arte badator. Hau desagertuko da. Gutxenez ez ikustea. Baia. Eta pikotxe bat behar dugu berriz ere. Beste bat. Jardin zen antzekoak egingo ditugu hemen azken finean. Hori da esan nahi nuena. Venga, epa, ez, horretaz ez dugu egingo opi. Para ez dugu janariaz egingo. Hori hor utzi eta lurra atera behar dugu nun baitetik. Eta ziurazki bestalde hori izango da. Alandetatik ja lurra ezin dugulako asko zer gehiago kendu. Orduan hemendik hasiko gara lautzen hau dena. Behin ditxo hauek lautzen besti bat. Han besti irla bat. Besti irla bat dagoen. Hori be esploratzeko. Horrentxe hartan ez, baina biara munerako ondo torra daiteke. Beitu, azukre kaina. Azukre kaina berak. Azukre kaina berak. Listo, honekin jabe behar dugun guztia izan dezakegu. Hau ja, bai, hasi algarera enkantamendu maiarekin. Venga, primera. Joango gara lur gehiago hartzen. Aurkikuntza honen ostean. Lurra behar dugura, besteak beste, oraintxe bertan.
Ba, nederrera joatea enkantamenduekin bikainekoa, benetan. Bikaineko. Bikaineko izango da. Zaldoiek amoestratuak izango ditugu. Eskeletoak direna. Hori zer jango dute zagarrak besteak bezala edo... Kaixo. Ze lurra behar dut eta eraman behar dut. Bestela ezin dute zer egin. Jongo gara landatzera dida batetan. Hasi zaigu zoetx hori, ondo. Bat, bi, hiru eta lau. Bueno, bat neukagun hemen bat, baina, bueno. Zoetx ba, eramango dugu baita ere. Listo. Hau bai. Ial hop. Eta guzti hau. Apai. Apai, venga, den aurrera. Ta aurrera. Unideia da, hau egitea. Eta gero ba hor ja sartuko dugu ikusiko dugu zer sartzen dugun, edo nola egiten dugun, edo hor ertzen dugun landa eremuak bezala, edo dena delakoa. Bale, orduan, orain egurran bilakatuko dugu eta ingo ditugu egurrarekin, ingo ditugu dida batetan eskelera gutxi batzuk eta semibloke batzuk. Bale, lasai. Eta ideia da, hau onartera matea. Orduan, argia behar dugunez, hemen argia parako dugu, hemen eta hemen, momentuz, eta hemen eskelera joango dira, eta beste zorairu bat. Ez dakit orain argiago ikusten den nire ideia, nik egin nahi nuen ideia hau. Gainera, hau azten danean eta bar, elegante eratuko zaigu. Guztiz polito. Vale, hau argia egiten dabil, ondo, hau vale, zeo zer komentatzen duzuen beratuko dut. Vale, OBS-den konfigurazioari buruz jarri behar duzu, ezazu zuelatzen fontes globalesen hartzea jokoa, vale? Captura de videojuego, fuente global, captura de videojuego eta jokoa. Badako opzio bat, izenean edo jokoan edo behin grabatutako zunean, dela ajustar pantalla. Beitu, eman segundu batetan erakutsiko dizut. Eman segundu bate. Captura de monitor. Vale. Ezin dut bestera batera erakutsi dira batetan, vale? Hemen, hau, vale? Hau gototuta dekozu, dauka hemen opzio bat dela, posición tamaño, ajustar a pantalla. Hau frogatu be, porque igual dekozu konfrontatu OBS en 1920an, vale? Eta zure pantalla, lastotxaper jauna, 1950 da, espona hil txerto. Orduan, ajustar pantaillarekin teorian estilizatuko dizu pantalla edo OBS-ek dena tapatu arte, vale? Edo hori da gutxienez ni dakidan puntura arte teorian egiten duena. Halanda ere, konprobatu, behiratu eta bar. Frogak egin, saiatu, eta bar. Ama, ez darrie, leher egin da aukadia da.
Nik baina pasan urtean, non izan zen, esan nizun zuri irasto txapel jauna. Pasan urtean, hiru edo lau disfonia esan nituela, osea, nire estarria, nik estarritik pilo bat sufritzen dut. Pilo, Eta gaur nabilolan, porque badirudi atzo, bar gauean zurrunka nahiko desente egin nuela, eta estarria orain daukat lehertuta. Gauetan pizkat fresko egiten ari denez, eta nik zurruka egin nuenez, pizkat forteago, normal baino pizkat forteago, estarria pikutara. Eta orain nabil, hori, estarrekin kaskata. Baina, bueno, naiz eta estarria kaskata hemen disfrutatzera etorri naiz. Gainera, zuzenekoak bideo normala baina eskoz gehiago gustoko dituzuen ikusten dudanez edo orokorrean. Halanda ere, bueno, orain denbora librea daukadalako eta egin dezakedalako zuzenekoak, bizkat bizitza bilatzen dut, ostia. Koinziditzeko dana, claro. A ver. Pikotxa, pesla zuria, labin koba bat, ez dute bizitza arraskatu nahi, bale? Odan hartu nahi dut. Eta egingo dugu, distantzia batetan, pikotunela. Bale, ez dakigulako zen. Ez dugu hartu orloioa, portxetu. Baina, ikatza hartuko dugu, beharrezkoa dugulako. Beraz, hartu egingo dugu. Horain da, labadeko gunean buruan, la de Dios, la llamamos parda. Porque eskeleto hori danean ez da entzun, baina iruditu da, en plan de... Kaktus bat eta hori engatzatuta geratu da, laba itota edo horrelako zeo zer. Eskata horrela egingo dugu. Ostia! Bueno, ezin dira sartu hemendik, bale. Ostia, mena txikiak bai, bale. Hor utziko dugu hau. Hau, hemen utziko dugu, bide hau. Eta jangora, nahiko, hau izango da, igual beste Irlandagoen tokia. Ziurazki. Esploratu gabe dekogun zuloa. Baina, bueno. Nago bezo oso ziur, ez dakit ze norantzkoan dagoen eta ezin dut ziurtatu baita bez hori. Baina, bueno, zer dut dago, estentara? Lauterdiak, horrendik pizka gehiago. Postetara arte edo, posterditara arte edo. Gero errekadu bat egitera joan behar naiz. Así que... Ea gero bideo batek galatzen dudan biharko, porque hierr bizkat komplikatu lehena joan bat naiz antxetara eta bizkat komplikatu dago izango dut. Por cierto, horrela goratzen nau, egin behar dudala... Ostia, diamante gehiago, txo! Baina, bueno... Laba entzuten da. Vale. Bat. Ostia. Ostia! Matxu bedinketu, sortzi diamante gehiago, txabal. Sortzi diamante gehiago, txabal. Jode. Sortzi diamante gehiago. Txo. Ikusten beste... Hauko bada berriz. Jode, txo, sortzi diamante gehiago. Boa, txabal. Kobain urbil izan da.
gainera ez dakigu zein zabera duen koba. 8 diamante. Gora joango gara ustera, gainera denbora batik ja egun sentia izango da, nik uste. Eta palatxatu barra dago, gaina ikatxa hartu dugu, ondo dago, hartu dugu kantitate polit bat. Ba, baitu, garen ikagoa da. Ba, baina ja, gutxi falta zaio. Hortik, diamantak diamantekin. Vale. Ahorra. Abona. Zondo geratzen den atalaia, kanpotik ikusita, txabal. Zin polita eta zin funtsoin onda egiten digun. Hor dudiko du, eska horreko partea geratuko da, alboetan ez dakit nola egingo, baina horreko partea geratuko da flipante. Benetan, zomien agroa... Benetan, zombie horren agroa hortik aktibatu dala. Are you fucking serious? Agro gehiagi iruditzen zait. Txo. Zer antxo? Barreko sari laizter, así que... Bortz. Vale. Hau, eta hobe hartuko dugu, beharko dugulako. Eraikitzen jarraitzeko. Eta ea zeo zer kuentatzen didazuen. Vale, editatzen bada, da edizioan, beratu behar dut. Claro, azke Windows ez dakit nondeko, Windowseko programa. Editatzerakoan zuke kalitatea zigotzerakoan, vale? 1000 euronetik 1900 zoom mantxeko bat egiten du, baina bideoa urruntzen du. Orduan, zuk urbirdu balduzu bideo hori, barkatu deitu dutela, segundu bat lagunok, mesedez. Ai, barkatu. Orduan, zoom hori edo zera, zuk kalitate aldatzerakoan, vale, bideo onditzen du, baina ez bideoa bera, vale, totala onditzen du. Orduan, bideoa bera geratzen da txikiago, eta egin behar dana da zoom bat egitea bideoan. Adoben, bideoan bi alditan klik eginda, lekuadro bat egiten da, eta gero zuk estiratzen duzu pantaila osoa edo tapatu arte, eta listo. Windowsekoan ez dakit nola doan, ez dakit posiblean lako oso zer egitea, egia esan da. Hori begiratu eta konprobatu, klaro. Bestela normalean OBS-etik hasierakoa kenduta, hasieran basatitxoa kenduta igual, zaudera iziunean justo hitz egiten hasi arte, zatitxo hori behar bada, kendu behar badiozun, kendu, eta listo. Osea, nahi dut esan, orokorrean OBS-etik ateratzen da ja YouTubera igotzeko alduzula, zuzenean. Mermau,
berez ez duzula behar edizio, nik adibidez ematen jote edizioak igotzen dio dalako zela, kalitatea, osea, pasatzen du dalako 60 frametara, eta bar. Baina no, berez, ondo ateratzen dela OBS-etik ja, orduan, bueno, nahi duzun bezala egin dezakezu ja hori. Epa, abolan, eta bolan. Vale, primera orduan ideia da horrelako zozer egitea solairu honetan, baita ere hartzea bat bidez hemendik ezakit noraino hau kendu, argita garbi zabalera berbera edo gehiago printzipio zabalera berbera onarte, eske ben kontrolatzen nahi zela hau kabaniko arte egin dut ez dut gehiago, baina hau guztia. Montu zola notxiko dut, eroia pentsatuko dugu gehiago zabaldu edo zer da montera egin, bale? Orduan ideia da hau guztia. Bengo dugu beste zenbak dugu hemen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpita sortzi adibidez. Ba, onarte. Horrarte, eta ez taldean gauza berbera. Kaka. Afuera. Bale, orduan hemen ideia da. Zituen hemen aldatu nahiz. Hemen doazte. Semiblokeak. Vale. Onarte. Eta gero hemen. Vale, justo lan ez. Baina ustut ulertzen dela nik egin nahi dudana. Hemen eskalerak doazte. Eta hemen ondo egongo litzateke hirugarren bat egitea ja nivel honetan txikia. Vale. Baina nivel honetara. Ja, gure intereseko nivelean. Beste bat. Eta listo. Ba, zin elegante geratzen ari zaigun. Bakiten nahiko, lehenengoko saio hauek nahiko eraikuntzan nahiko sakontuta nagola egiten. Vale, baina, bueno, eske batzutan gauzak berrezkoak dira. Osea, kriston etxea lantzen ari naiz igual ezertarako. Baina, bueno, hobeto eroso egotea, taktikoki on nahi izatea etxea, eta bar, joder, berriz latu naiz. Vale, gainera, zombi gator erretzen ari da. Hala, zombi bat gutxiago. Eta orduan ideia da hemen. Vale, paki nola egingo dugu, vale? Eskelerak sartuta. Eta hemen onarte eta guzti hau honekin joango da aldiagaz eta hau be onarte aldiagaz joango da zena joango harriarekin izango da lerro hau baina lurra egongo da tengo ditu badibidez 3, 4, 5 paseko burdina da hor Vale.
Olako zehoz. Ostia! Kaixo saldixo. Ba, orduan guztia kendu dezakegu. Are hau. Kaixo saldixa, zelan. Esto kendu ditzakegu. Alde mendik mesedez. Nosura eraikitzen usten. Borrena hartuko dugu. Bueno, babi. Utsinez bi burdin, oie. Ezer baino be, zeo zer bada. Eta bestaldean berdin, egingo dugu. Eta grabatuko zaigu bapo, etxea, Ojito. Onarte sartuko ditugu semieslapak, orain txabertan ez ditugula. Tuko dugu zuaitxau. Egur gehiago izateko. Vale, primeran. Taino berberako bizuetx, beldurra ematen da. Beldurra ematen da. Ur kantitate gehiagi. Are aurra. Hagona. Tos bat. Mita iru. Bikoiteak izateko. Orduan guzti hau. Ez lapeatuta, bidetxo hau. Onarte gero ja lur normala joan daiteke. Eta ikusiko dugu, porque palarekin jotzen diozunean be lurrari oso elegante geratzen da orain. Orduan, ikusiko dugu. Animo salixo, atera hortik, saldi politori. Mesedez. Eta favorez. Bueno, aterako zara nahi duzunean beraz. Lurrau. Bat hemen, eta este guzti hemen. Eta hau momentuz kendu ditzakegun ikuste. Hemen lurra irabaziko dugu beraz. Hau momentuz kendu ditzakegun ikuste. Vale. Orduan, hemen igual harri bat, baina hemen hau bi adibidez honekin, porque total hemen zinen arte dator. Estia, ba, igual gero hau harri zeret betetzen dugu, harri egoki horretaz. Porque eleganteago geratuko zegoela nik uste dudala lan pizkatxo bat. Eta hori biara munean izan aldira, gure landetako guneak. Pestatal ditugu kaskada txiki batekin eta olako zehozer. Eta gratu alzeigu benetan polita ikusiko duzue. Vale, harri gehiago behar dugu. Eta pala. Aitzurra eta pala. Txuko dugu, hau horra. Bat bi. Pala bat gehiago. Vale, hau momentu zorra. Vale, loreak behar momentu zorra. Konformatzen ez bagara. Zeskuadrupe jornala. Baina orai. Gaua dator. Guazen etxera. Hau itxita. Hau momentuz. Hau hemen. Ostia, ez da bateko gumen eta ez niz konturatu. Katxiz, la porreta. Arria hor. Eta zeu zer komentatzen duzuen. Vale, ba, momentuz ez duzu ez komentatzen, baina, bueno, jode, neko
neko interesgarri esan da gaurkoa. Esan da. Orokorrean jende asko ikusten eta bar, horrek posten nau. Epa, erlojua. Venga, eta bera. Bera, he. Eta hiperondo doa, etxetxoa, Hiperondo doa. Hiperondo, hiperelegante, hiperpolita. Gustatzen ari zaizelan geratzen ari den etxetxoa. Ideiak beldur gabe bota. Benetan. Lagan txuten da hortik. Horrek ez nau konfiantza emoten inondik inora. Venga. Lasaitasunez aurrera. Ea burdina edo zeo zertu patzen dugun. Burdinako gula, baina ez soberan. Tamen koba. Ostia, cagada. Ufa. Pasatu dugun oraintxe bertan, chavales. Mamma mia. Zentuko da pizkat aurrera joaten hemendik beti, ea lortzen dugun hau aurrera gora matea. Hor laban txuten da. Aha. Entzuten zen laba. Eta zer nolako zabalera daukau. Nahiko zabala ikusten dudan ez, ezta? Nespa? Putxu nahiko zabala. Osea, bat bi urrengokoa hemendik izango da. Bat bi eta gero hemendik. Eta bat bi eta horrengoko hemendik. Osea, laba hau geldituko gaitu nahikotxo. Bueno, saiatuko gara. Zozera egiten. Bat bi, hemen bat markatu dugu. Hemen bestea. Eta hemen azken ondo kalkulatu dugun. Venga. Hemendik aurrera lasaitasunez. Zer topatzen dugun. Berriz ere eskora gabe geratzen ari gara, Daramago eskora gaztu erritmo bat taldu gara labagunera. Baina ez da esaktuk izan. Guk markatu duguna zer dago pizkat, onago? Bai, bi onago, orduan. Zer markatu dugu hemen. Teorian guk
Vale, ez dut ezer egin. Ba, hori da justo pizkat aurrerago. Bai. Bitxia. Baina ezin izango dugu hau. Beratzen dut, behia zer dagoen, hemendik erditik, hau torian dia generatuta dago, eta herria generatu badau, puestero patatero, baina ea kasualitate zer dagoen, baina printzipioz ezin gara hemendik aldonetatik aurrerago joan. Eta ez dago asko zer gehiago egiteko nik hemendik, osea. Hona dau tapiatu. Tantortza hau. Hemen jarri. Eta hau... hau antzeko parecido. Hau antzeko parecido izango da. Epa. Berdin. Tapiatuta eta antortza. Bara, ja, egun sentia da. Antortza hauek ona. Eta gu gora. Gora, he. Gori, Gure jaia azita, giro, guazen edo dantzatze da. Bolbora. Mentu gehiago, ez daiz konturatu. Arrio, hau, hortze. Vale, hau. Hemen gurekin. Guzen eta begiratzera, zenbat dauden hortik. Zenbat etzai ditugun ingurunean. Zaldizia hor jarraitzen dau. Zaldori ematen dit, azkenean akatu beharko dugula. Bi eskeletu. Polito oratuko zaigu, Ikusiko duzu, Zein elegante. Bi creeper hortik, beste eskeletu bat, bueno. Juerga izango dugu, behitu creeper bat. Ke majo, hor etxeko atarian itxaroten. Behitu eguzkia. Minecraften egun berri bat markatuz. Behitu arkero bat desautu dago aurpegian. Venga, bera, apai. Creeper hori hor gure zain. Etxean ez! Venga, ongi. Etxeko atarian zegoena, akatuta. Arkero urren bila. Creeper gehiago daude hortik. Au! Venga, creeper bat gutxiago. Venga, creeper gutxiago. Ongi, bagoa zoitutzen pizkanaka burruka sistema honetara badirudi, baina. Guztok enduko dugu.
Eta hemen harri egokia jarriko dugu, eta asko zele politago geratuko zaigu. Ikusiko duzu, orain, kenduko dugu baita ere, hau, kakatxo hau. Eta hemendik, epa. Azli guztau jarrita. Asko zere zer ikusirik ez. Jode, asko zere galanteago. Zaldi, edo kentzen zara, edo akatu beharko zaitut. Eta ez nuke nahi zaldia akatzea. Pena baten idalako. Baina, barkatu zaldi. Larru bat ematen digute, bueno, gutxienez. Zindan beste zer egin, creeper bat dago. Eta guk iaia izkora, ez dugut jainkoak tentatuko. Ups, ondo lobote kagada. Vale. Tamen, klaro, hemen gero, hor deku harria jartzeko. Hortxe. Ondo. Eta barruko dana lurrez. Eta gero hemen hau harria. Eta hau harria izango da. Ja ideia hartzen duzuen ikuste, ja, egiten ari naizenarekin. Nik nahi dudanari buruz. Kaixo, Creeper jauna, zeran bizi, ondo? Neu be. Nik gana esatu zela. Ole. Creepera gutxiago mundu honetan. Ai, askura daukat. Venga, ambulan. Polito, polito. Elegante. Elegante, elegante. Vale. Eta orain lurra jartzera. Eta gara gobeek aprotxatuko ditugu, landaren mugiza edo. Horendik ez da bukatuta, baina ja. Akojonantea. Zein ondo geratzen den, txabal. Akojonantea. Larria jarriko dugunez, ez dut jarriko, lurra, total, gero kentzeko berriz ez du merezi. Ya, pai. Vale, area fuera. Y area golpe kanpora. Bakit para dudala, baina, bueno. Birako, ez dut gastatuko. Yep. Venga. Ole. Elegante, elegante. Utxita. Albo beste albokoa. Honekin ikuste ditut ja da, soberan izango dugula. Beste alboa ja inoiz baino beto usteko. Beste albo guzti hau. Epa. Oso ondo lobote jauzi zara eta guztia afuera. Arriraino. Ongi, eta orain hau hartuta apai. Epa. Ongi.
listo. Eta listo. Elegante, afuera. Ya está, elegante. Orain hemen igual landa eremuak ona pasatuko ditugu. Ikusiko dut nola, porque hemen politak letuko litzateke kaskadantzeko bat egitea petik edo. Hor, joatea pixkanaka. Mendik bat izatea, hainbat edo dena, edo pare bat, edo denak hartzen dutena, eta gero petik aldapa batetan, plof, onarteltzea, eta hemen beste kubotxo bat, plof, eta horra, eta horran suzesiboki. Edo ez dakit, pentsatuko dugu, pero hau, benetan, akojonantea geratzen dela. Benetan. Edo gutxienez nire gustorako akojonantea geratzen da. Vale, ez ordu deko guia da, 2 eta 5 minutu, vale, ja, nik prestatzen joan barko naiz. Zein polito, zein malgatzen da, gaua heldu arte edo. Eso ere egin dezakegun. Batuko dugu... egin behar dugu hemen animalien tokitxoa. Nun baiten. Baina hori lehenik eta behin bukatuko dugu lautzen eta animalien tokitxoa ja hemenik egingo dugu. Hemen tokitxoa ja hortik egingo dugu, bale. Zuaitza hauek kenduko ditugu. Hau. Horri da nahi nuena. Bestak beste. Bai. 3 burdin, bat bi 3. Hau. Este biharko ditugula. Bat bi. Honekin hemen. 3. Eta aizkora. Venga. Hau hemendik. Goraino kendu arte. Hau baita ere. Tobe goraino. Animo. Hortxe. Zombi bat dato. Bale, tartuko dugu hau ja bide batez, ia gehien hasita dagoela. Nik ja hasi beharko naiz, hasia gordetzen. Kenduko dut dana eta garrez landatuko dut harina bezango delako. Eta deko gongo irlatxo hori behiratzeko, boltatxo bat emateko handik. Ea zer topatzen dugun. Bat, bi, 3, 4, 5. Bale, oraindik hau be. Egin dezako dut, 2, 3 eta 4. Zortzir arte ura efektatzen duelako. Bale, hortze, primeran. Eta, dida batetan bile janari emango diegu. Eta gero bestarekin egitartekoak egingo ditugu. B1. Page. 3. Eta 4. Venga. Hemen semeak egin. Mesedez. Ongi doa gauza, ongi. Buah, elegante etxea. Osea, imposatzen du. Hori nahi nuena imposatzen. Bueno, ez nuen nahi, baina imposatzen du. Zirain erresolbilduko orain mobak. Etxera. Imposatu egiten bai du. Venga, hori dekogu, primeran, agordeko dugu. Hau ere gordeko dugu hortik, kendu ditugula jarditik. B gordeko ditugu. Momentuz B. Aborra. Abortik. Eta arri guzti hau, landuta dagoen arri guzti hau. Vale. Ba, mendiko txiko dugu gorko saioa, nik ustut ja elegante guazela, pare bat ordu. Posten nau hainbat jende egotea gaur. Bosteko pikoa izan dugu, eta hori pila bosten nau. Eskerrik asko denoi. Espero gustoko izatea, gustoko izan bat zuen, bag izan bat zuen. Beraz, ikusiko da aurrengokoan, bihar ziurazki. Bihar ikusiko dut sustenko egiten dudan, edo bideo ziurazki izango daigoko dudana, beraz.
Besterik gabe, zaindu eta hurrengo arte lagunok.